carece una poesía que da alegría y calor. Pote batekin hola suertatu zen, ez genuen asko pentsatu horretan, esan genuen, bueno, egingo dugu bat, ea nola ateratzen den, eta arrakasta itzela izan zuen, eta hortik aurrera, orain arte. Biziri jarraitzen baldin badu, alde batetik izan daitekela zegoen beharragatik, ez? Azkenean, nik uste Atortxun modu batean edo bestean lan egiten dugunok, lan egin dutenek eta argi zutela preso iheslariek besteratu eta haien familiek behar zuten laguntzaren parte bat ginela. El Atortxu, fundamentalmente solidaridad. Solidaridad, apoyo y trabajo en auzolan. Y a las familias y a los amigos y amigas directos pues también nos toca aportar. En mi familia en concreto nos ha tocado hacer de todo. Turno de limpieza, turno de barra, turno de cocina, turno de vigilancia, incluso subir al escenario en una ocasión a cantar, que no debió salir muy bien porque no hemos vuelto a subir. Gu beti lan egin dugu auzolanean eta nik uste azken urteetan galdu dugun zerbait dela, ez? Sortzen diren diskurtsoak azkenean oso individualistak dira eta geroz eta gehiago goaz hortara eta gaur egun badu bere, ez dakit nola esan, bere errevoluzio punto, ez dakit, igual, suena muy romantizatu bezala, ez? Baina, bueno, bada sortzen ariaren gizartea da ni gutxienez gustuko ez dudan gizartearen kontra egitea eta mantentzea herria egin gaituena. Zukardoan nik zilarra, elkarreldutan iterdi gara, batera biterdi gara. Lau zortzi bat bi, lau zortzi bat bi, lau zortzi bat bi. Argi dute ez dudala herri bat ez duena ondokoa ez duena ikusten edo bere ingurua ikusten ez duena. Nahiago dut herri bat elkartu eta indartzen den, elkartu pentsatzen duen, elkartu eraikitzen duen eta leku asko daude, mota asko, baina Atortxu da hori egiteko modu bat eta Atortxu 30 nik uste aproposa dela ere. Amaiera polita izan behar da, ospakizun polita nik uste izan behar dela, beharrezkoa da oraindik, diru iturri horik lortzea eta alde horretatik ere bai garrantzitsua bada apostu erraldoia da, eta azkeneko laguntza bat eskatzen diegu Atortxurekiko eta zeniderekiko. Quisiera pedir que este Atortxu sirviera de homenaje a todas las personas que han participado desde sus posibilidades, de forma pequeñita o muy grande, pero que han participado y que han tratado de ayudar. Y especialmente quisiera recordar a todas las personas que no han llegado a ver el final de la dispersión, que se han pegado décadas sufriendo la dispersión y ahora que ha llegado no lo pueden ver. Eso es lo que quisiera.